Egun haiek dut oso oroigarri, bitu farra ingo duzu, nire oroigarri handia da gainea. Genuen txori bat, karnaba, kantatzen zuen pila bat. Eta kaiolan. Orduan, ematen nion janaria, txikian izan, ni janaria, letxua eta gustatzen zizaian ematia. Eta hortan, aita. Tortzeat, seituan preparatu, seituan aterin berda. Eta nire amak pinu nora joan behar dugu, no apatxe joango zehazte guk gerrara, gudara joan behar dugu. Aratza hartan, haitzu benituen tiru bat, alameda. Eta hori gure izan zuten gerra. Aitak erabakizun, frente jongo zara. Ama gelditu zen, sortzekin itzian. Koñata, itzian izaten zena beti, eta bi neskameak itzekoak beti. Minon, klaro, ja sartzea zikoaztela hoi hartzun dikan heldu ziala karlistak, eta heldu ziala falangistak, eta heldu ziala bildurra. Orduan, amak erabakizun behar zela geldituko hemen. Eta gu junginan Bergarara. Eta alde inin genuen, eta behizan bajun ginen. Nire atxe jaiozan egian, ane ondu ginen bila betian. Hau liberatu zan bitartian, eta gero etxea etorri ginen, klaro. Itxi hortxe utzi genuen giri, atiak, irigiak eta denak alden genunean, hortxe gelditu zen. Bueno, total, kezei joan atera bergenula, eta ni txorilla esate, eta txorilla ama bergenula. Eta utzi txorilla utzi. Gerra sortu zenean, denak muitu ziren, eta batek aldein, besteak aldein, beste batzuek ez da zen. Egia, karratxik azten zen, aterain bergenula handikan. Eta ja, eldu ziela, oiatzunen ziela, taiatzen ziela, eta ja, bildurrak garbitzen danak. Eta ja, esan zuten, aldein bergenula danak. Eta aitona, nire aitona, gehatu zen hemen, bakarrik, amona guekin kuntzen. Eta pasaian, barkuak izaten die, ez? Antzauden, esperoan, eta ja, jendia barra, handikan, ginen. Gu joan ginen gerra zizenean Bilbora. Gu eta fandekoak gehiore bai, Ia dena. Eta ez dakizen bat ordu pasagen itun Bilbora aldeatzen. Zen ikatza ematen zuen, bapore bat zen. Eraman ginuzten, autobusetan, eraman ginuzten, eta lekeitiora, ara sortatu ginen, multzoka batzuko nea, bestiakara. Ja errenteria ia sartu zianen, atxa juntzen zaila eta esan zailela alditzu zuen gauzak hartu, eta guatzen laiztarretorrikoa kamioien bat eta aldein berraukagu. Hori zikun ginen aina bitartean. Hemen dikeskapo intazerretik hemen sartu zian reketiak lehenbizi. Eta jun ginen aina bitartean. Aina bitartean bertako familia eta gure asko eta jende gehiagi. Eta orduan, handikan nehatxak esan zuen Donostira joan behar dugu, nola oala Donostira. Oinez jun ginen, pañuelo txuiakin, banderakin, zergatikan San Marcosen ebazioazten hor, zeak bombak botatzen zituzten hortiko jartzun aldea. Eta gu oinez, baina bitartetik Peruren aino jun, eta han nehatxak hain zuzen bilatu zutun jende ezaguna, langile eta olakoak, eta haien automobil, esniakin eta ibiltzen zen automobil bat Donostira zikoala, eta denakan sartu eta Donostira jominanan, izeba baten itxea. Bueno, Bilbora lehenego. Eta Bilbora asaltzen zian, klaro, guk ara joan ginenak eta ez genuen, ez etxerik eta ez janarik eta ez deuse. Orduan bazkien jendeak joaten ziela jendean bila. Eta orduan joan zian, Santurtzeko bi aizpa, eskongaia bilek, Isabel eta Maria zuten izena. Hartu ginuzten lauak, bi amak eta bi alabak, eta eraman ziguten Santurtzea, Bilbotik Santurtzea. Eta behar bitu oso apalak ziela, esango bagenu, aberatza zien, sariak konpontzen egoten zien haiek, itxasorako arrantzaleentzat. Neget izan jende oso apala, bina oso bihotzonekoa. Baina ni begitan dazkat soldauk eta plaza nola denak jaten da, nola ibiltzen zian da. Bai. Baina gogoan dauket,
Gau batzuetan nola koltsoiak eta jartzen genituen balkoietan, osea lehiotan daola. Aita lanea juten zan beti, eta ama gelitzen irurakin. Ni gauza asko enaz goatzen. Nino goatzenaz, handik anola etortzen zian eskobetakin. Eta itxitzeko lehiuak koltsoia jartzen genituen, ez hartzeko barak. Hoi goatzenaz. Eta ez ginen muitxo hemen ikanta. Sirenak azten zianian, fabrikako sirenak eta jotzen zituzten. Eta geho, pues, bombak eta boten zituzten. Goiko kalian bomba. Eta sirenak azten zianian, goatzen az, korrikadan goiti behera jaizte ginen, eta sartzen ginen hor, bian beko zeuden barrikak, porque itxen zuten zagardua, eta zeuden barrika hundiak, eta ara jote ginen. Iguatzen azor barrikan, xilik eta nola edoten ginen, eta gero berriz, pasatzen zanian dana, berriz gora. Eta goatzen naiz, Durangoko, bombardioa izan zanean, kobo hola zakan depositoa bezala jardinean, bilan ura zakala, eta koba zulo bat bezala zan. Eta aitakin egon ginela, koba zulo hartan sartuta, pasa arte zer guzia, bombardeak eta. Bai, zuk Durangon ginen. Goatzen naiz nola on ginen deposito hartan, sartuak. Eta, klaro, han juntatu zian 3 emakumeak, eta gerra, baina lasai zeusten, baina soldaduak, Frankon soldaduak, non baiten ibiltzen ziren denetik, han batetik bestea, baserrira igozian. Eta igozianean baserrira, 3 emakumeak, eta nien itzanan, 3 emakumeak apuratuak eta, ¿dónde están los hombres? No sabemos. Estarán trabajando, habrán ido por ahí a trabajar, no sabemos dónde, tal y cual. Está que hueta tal y cual. Mutikua, zakaten mutikua, baina hain ariztan bezala, 17 urtekin olakua zen, Jose Mari, Etxeberria. Hartu zuten da fosilatu intzuten oi hartzunen. Zer kuskusia, zer autura handia zen. Eta intzun haitu, gura gaitu zuen, eta observazioa ibertzuten. Ezan intzira. Eta ez behar bai. Eta hurrengo nuen. Horla zapa izan duzien. Ezaten zein imertzia. Bai, aitare ondu zen preso, osabak ere bai, eta nahi 25 egin fusilatu zuten Pamplonai. Gerra ondu zen gozie galanta, ondu utikan. Gerra minio gehiago, bai. Bai, gozia, oizkazila, miserila, pasa gendun, zetik, gendukan dena razionamentun. Eta gero nire izeba batei, teatrua eta antzerkia egiteatik euskeraz daula, hartu eta hilia moztu eta herri guzitikan ibilizituen beste batzuekin ere. Euskera ez zuten utzitzen, Kuba. Kaletik areman zuten, hilia guztera arrapintzi joten. Zer nahi? Pues, esto, handerin hori, eta kale guztiatik ibili zuten. Eta zergatik? Pues, por eskueragatik, Franco garaian, neri izenak enduziaten zorkunde. Juzgaduan nagoan Maria Concepción niren zorkunde. Kendu gabe, minio, Maria Concepción. Eta arre intzioten anai bat, ez da gerrako denbuan, ez daki noa eamantzituztela eta hilintzutela eta ez zekitela non zeo, non sartu zuten, eta goatzenaz nola egoten zian marruez. Hoi goatzenaz, marruez. Nik ezaki zein denbo egin genuen oso gutxi, eta 12 etorri zen Guardia Zibilak pareja bat eaman zuten ere aia.
Eta gero jaskeneko onun zetorri ginean, izan zen, handik handea tein bertzen, gauerdia. Eta tein bertzen, eta dena korrika izaten zen. Orduan, korrika joaten zenean, bakizu ze izaten da, ez da, bata bestiari bultzaka eta hori. Eta zeon, hango kaian, zeon barko hundi bat. Eta esan ziguten, ara sartu behar genula. Eta orduan, kaiako zea lurratik, barko hartaraino, jarri zituzten tabloi batzuk, ara pasatzeko. Eta benak, korrika, gainean zeuden zeak, bombak eta diziluak zenbat jende erori zen orduan. Intzazu kontu, hau dela, zabalago, ez da? Eta korrika soaz. Pues gero itxasoa dago. Erori zian, minon pilaka jendiak, eta aurrak txikiak, emakumia gehiena, zarian gizoneskua gutxi zenan. Eta erori eta itoen, ez erori eta zean, eta ituta, bai, apuru horrekin, pues asko, ezkerreskubi asko erori zen. Bueno, etxia gelditu zen, jarrita dena, baina bueltatu zianean etzeon, ezer. Dana ustua zeon. Claro. Dena kenduta, dena sakeatua. Bueno, etxia etzan beria zakaten rentan. Baina etxian gelditu zen dena, etzan ez derra gertu. Por cierto, gero etorri ginean, ni pena, dena hauz bihurtua zion txorila. Oi pena hartu, ni maiten nakin ere txorilua, eta txikian izan, Gerra gauza tristia da. Naiz batentzako, eta naiz bestientzako. Zergatika, izaten da, alkarrizin ikusidean, ez dakiz zer, eriotzak, niko izaten dut, gerra gauza tristia da. Eta batez ere mengua, zenide hartekua. Nik esaten diot, nire familia, beste ez, gauza asko izketan ez dian, zuek ez dakiztutze zen den gerra. Dakizute, gauz bada letzia ikustia telebistan, eta izugarria da.